Ekipoa prestatzen aurkitu ditugu Iruñeko Maria Kantero eta Antonio Peinado argazkilariak. Hiriko taberna batera joan dira argazkiak ateratzera, gero bisita virtuala osatzeko irudiak hartzera. Estamos haciendo una serie de fotografías panorámicas de 360 grados. Argazki panoramikoak ateratzen dituzte tabernako bazter guztietatik, ondoren Googlera igotzeko eta bisita virtuala eratzeko. Maria eta Antonio aukeratu ditu Googlek Nafarroan lan hau egiteko. Hasieran, eskaintzarekin harritu baziren ere, jada 21 negozio erretratatu dituzte bisita virtualetarako. Googlek egin du softwarea eta berak muntatzen du paseoa, argazkilariek igotzen dituzten argazkiekin. ¿Qué ocurre? Como ahorramos mucho dinero en software y ahorramos mucho tiempo de trabajo, se puede economizar. Eta hortaz, orain 200 eurotan negozio txiki batek izan dezake horrelako erakusleioa interneten. Google Business Photosek bezeroari ilapaindegi edo taberna bat ezagutzeko aukera ematen dio, etxetik edo bulegotik mugitu gabe 360 graduko bisita virtuala eginez eta negozioaren jabeari sarean egoteko aukera eskaintzen dio. Antes eran las páginas amarillas, hoy en día la gente joven... Egoera berrietara moldatzea ezinbestekoa delako, gero eta negozio gehiagok eskaintzen dute internet bidez barruraino sartzeko aukera. Etorkizunerako, argazkietarako bezalaxe, prest egon behar baita beti. Desde aquí ya directamente pinchando aquí también se puede entrar a ver el interior, mirar dentro.